Egia esan izen da agintaldi gogorra, baina aldi berin ilusioz betetako agintaldi bat. Lau urtetako aukeria aprobetxatu nahi izen dugu, beste era bateare politika iteko morue badaola adierazteko jendiei, eta jendikin batea prozesori nahi izen dugu. Ikuste deulako 4 urte oso gutxi diela aldaketa bat benetan nabarmentzeko edo. Eta orduan beste 4 urte berdiela jendie konturatzeko modu diferenti daudela politika egiteko. Eta hori, gu nahi deuna da herritarrekin batea herri hau eraikitzen jarraitzie. Jarraitzie alternatiba ekonomikuek bilatzen herriko eragile, enpresa, langile, sindikato, ikastetxe danakin batea, sare bat bultzatzen egea eta sare hori indartzie. Gero baita kirola, kultura, herritarrakin eitie baita, orduan kultur maila indartzie, kirol kontseilu edo sortzie, umiekin ikuste dugu gaztiekin da umiekin hor bereziki lanketa bat egitea nahiko genduke. Negoziazio fuertiek auki ditugu eta bideratzen aigea Azkoitia lantzen denen zeuden hainbat gai. Oindiken auziek eta daude eta auzi horietatik etorri laike Azkoitia lantzenen kiebra bat. Segun auzi horiek nola etorri laike. Oindikene arrisku egoeran dago, baina gauz asko bideraute daude. Gure programan esan gendun atezateko martxan jartzeko asmo gendula, iruditzen zaigulako zala sistema egokilena, eta guk jarri daunak ez dago zeikusik atezateko batekin. Eta hor nabarmen ikustea, zailau gehala sistemak adosten eta adostuteko sistema bat jarri deula martxan. Datuek oso ona die, herritarrak oso girola zaien eta gauzek ondo egiten nahi die, eta nik uste zoriontzeku dala, Azkoiti hartu duen bidie. Eta orain galdeketan ikusi dana da, herritar batzuk ez daudela guztua, beste 1700 ez daudela guztua, eta eman komunidadikin lantzen, nola egin sistema hori hobetzeko eta danan guztoko eroso, danantzako eroso izeteko sistema hau. Badibidez jota daukena edo gu daukena proiektu diferentie die. Gauz askotan bat eite dugu eta nik uste bilau leikela, eta bilau ditu hainbat gaitan adostasunek eta hori dela bidie adostasun eta heltzie, baina bidiek ez die berdinek. Orduan bakoitzek burrukau berkou sinisteuen bide hori aurrea emateko. Era jator baten argumentatzen da defenditzen zure bidie. Eta hori, eta nik uste oposizio eiti hori dela. Nik, amestet herritar guztiek kontutan hartuko ditun Azkoiti bat, berdin da herritarran ideologie, berdin da dana kontutan aukiko ditun Azkoiti bat, herri solidario bat,